Kaixo artistak, hementxe gaude Ñoñostin bigarren bideoan. Eta ikusten duzuenez, abizu bat daukat. Elektrizitatea falta zaio ur beltzak botatzeko tramankuluari behitu aio. Orduan ez dabil. Eta orduan haiek sastarra gordetzen ari dira, kaka gordetzen ari dira berein etxeetan. Beraz, jar dezagun elektrizitatea, baina jar dezagun horrela, momentuz, ze hemendik gehiago jarriko dugulako. Ikusten duzuenez, eskaera gehiago dago etxeei begira. Orduan, zein da errezena? Bide gehiago jartzea. Beno, ikusten duzu hauze? Nik truko bat daukat hemen, moz bat daukat. Pik deitzen da. Orduan, klikatzen badut, ematen dira. Hala. Orduan, hau, motxagoa egingo dut, simetrikoa egingo dut. Horrela, eta horrela. Epa, konfunditu naiz. Ikusten, nire konfunditzen naiz. Bai, ama. Eta horrela. Eta, beno, saiatuko naiz eta hitza hainbeste aldiz ez esaten, ze klasean batzutan esaten dugu, ezta? Eta hainbeste aldiz esan beharrean, honekin batera, hala eta guztiz ere, gerozeago ondoren, gogoratzen? Saiatuko naiz, baina saia da, ze jolasten dudan bitartean, zuekin hitz egiten nahi naiz. Beitu, dirua daukagu, ja! Bai, astero, 300 eta piku, bai, dollars, hauek Cities Skylinesekoak dira, euroak esango ditu. Euroak, bai, ingresatzen ari gara, baina beitu hemen, ez dut jarriko, ze haiek kexatuko direlako. Zer zer esango didate orain. Pista bat, zer falta da hemen, ez dut itxarongo, ezta? Kenduko dut hauze, jarriko dut horrela, eta haiek zer esango didate. Eta horrela ikasiko duzu. Zer esango didate, ea ba, orain esango dute, bitartean gutxi barruagien industria gehiago jarriko dugu, jarrita dago, baina ez dago eskaerarik. Nahi duzu ikusi nola datorren jendea, bitu. Jendea Ñoñostira dator, kameran ikusi aldugu. Bitu, Donostin gaude. Txano, kenduko dut hau bestela ez da ikusten. Donostin sartzen ari gara, txin. Hemen ez da ikusten. Aukeratuko dut hauze. Begiratu gure Ñoñostiria, ze polita. Ditu nola poliki jartzen den, eta hemen batzutan akatz batzuk ikusten dira. Beste bat jarriko dut. Adibidez, industrian jarriko dut. Ikusten? Ura falta zaie! Orduan jarriko dut ura. Ditu horrela, aurrezten dut. Ikusten? Alagian aurrekontuak dira. Beitu, aurrekontuak izango dira? Ez, segurpillo bat dagoelako. Ze moduz elektrizitatea? Momentuz bakarrik megabatio bat, 2 megabatio gastatzen ditugu, eta 8 ditugu. Nork ematen digu hori? Honek. Gainera energia garbia da. Beno, bigarren bideoa da, eta gauza batzuk azaltzen hasian naiz. Kutsadura, ezta? Elektrizitate honekin ez da kutsadurarik sortzen. Kutsadura zein da? Industriakoa. Ikusten industria? Orduan beno. Hau zer da? Berak dino, langileak falta direla. Orduan, guazen hona, eta etxeak eraikitzen ari garenez, poliki osatuko da asuntoa. Hala ere, egingo dut gauza bera. Alde honetan egin dudan gauza berbera. Badakizu zergatik hau daukadan horrela, ze gero, spoiler alert, hemen, honako bat sortuko dudala. Nahi duzu ikusi bakarrik batea ba? Hori zango. Bakarrik utziko dut horrela, zuok ikusteko. Hau da hori avenida, ez da, hiribidea esaten da. Egatu ze kurioso euskeraz. Avenida euskeraz esaten da, el camino de la ciudad, hiribidea. Ikusten? Beraz, moz hau azaldu dizuet eta gero beste hau. Nahi baduzue
bai, Moveit, M-O-V-E-I-T, Moveit deitzen da, eta honekin zer egiten dut? Ba, gauzak mugitzea, ezta? Adibidez, mugitu aldut, ba, lehen mugitu ditudan, bai, aurreko bideoan mugitu nituen harriak, horatzen. Ba, kasu honetan ikusten duzuenez, ematen du zulo bat dagoela, orduan, klikatzen dut hau, eta teklatuan daukat zenbakien teklatua R-Pag, bai, R-Pagina, eta orduan jeitzi aldut, eta gutxi gora bera, mailakatu aldut. Jarri alditut, danak maila berberean. Hori honekin egiten da. Normalean jartzen da honekin, bai, eta lurra jartzen da gutxi gora bera ahalik eta lauen. Bai, poliki-poliki. Hemen garrantzitsuena da dirua ingresatzen ari garela. Hori bai, gauza askoz konplexuagoak daude hemen, Ditu nola jokatzen duen honekin. Esaten du, faltan trabajadores, langileak behar dira. Ze, karo, 80 langile ditu honek, baina bakarrik daude 31 lanean. Beraz, poliki-poliki, langileak etorriko dira. Zer, gogotsu zaudete iribidea ikusteko, Venga, jarriko dugu. Ikusten? Orduan, kotxeak hementxe sartzen dira, jarriko dugu. Sartzen dira, eta hemen daude. 51,5 kilometro orduko hirien motela joan behar da, sartzen da hirian. Hor daude dendak, ikusten dendak. Eta ze, kotxe hau nora doa, etxera doa agian, ikusten, etxean dago. Eta hor dago, tiki-tiki, landera doa agian. Ikusten, landera joan da. Lili. Ba hori, poliki-poliki sortzen ari gara. Nik behintzat, utziko dut dena prest. Ñoñostiko lehenengo auzoa prest utziko. Non simetria garrantzitu esan. Normalean nik erabiltzen dudan trukoa hauze da. 10 doaz. Ikusten baduzue, erekitzean, ikusten dituzue lerro hauek, 10, 20, 30, eta horrela, ahalik eta espazio gehien aprobetxatzen dugu. Momentuz horrela, baina ja gutxi barru hasiko dira kejatzen. Hala ere, eskaerak zer dino. Etxe pizka bat gehiago eta industria pizka bat gehiago jartzea. Zo jarraitzen du esaten, ez dagoela lanik. Jarriko dugu etxe gehiago. Eta hemen erdian, gauza berbera egingo dut. Zeo zer egin dut txarto. Zelan egin dut lehen. Hemen lauki bat, hortxe beste lauki bat. Bai. Horrela. Eta denda jartzen ditut. Ikusten? Por cierto, normalean denda hauek jartzen ditut, ze denda hundiak jartzen baldin badira, zarata gehiago daude. Honek zarata gutxi. Bai, zelan esaten da, soinu kutsadura ematen dute. Baina, handiagoak jartzen baditugu, begiratu zer gertatuko den, Utziko dut horiek, zuek ikusteko zelako zarata entzuten den. Bueno, kontua da oraindik ez dagoela eskaerarik, orduan eskaera dinot, komertzioak jartzeko eta orduan ez ebez. Eta orain pentsatuko duzu, baina Mikel, zergatik ez dira hemen jartzen, hemen ere ekitakoak? Arrazoia da, elektrizitatea jarrita ez dagoelako. Elektrizitatea eta ura, noski. Eta aprobetxatuko dut alik eta gehien. Jartzen dut horrela. Hau ezagatzen dugu. Ideia da alik eta hobere aprobetxatzea. Ze uste dut hemen ez dela ondo jarri, hemen akatz bat gertatu dela, horregaitik bada espalda, hartzen dut, eta zer?
hasi dira ja. Orduan, gogotsu gelditzen naiz eta bide bat jartzen dut hemendik ara joateko, baina berez esaten dute, normalan dinote hori ez dela gomendagarria. Beraz, bigarren kapitulu honetan zer egin dugu? Lortu dugu etxe gehiago egotea, industria gehiago egotea eta dirua irabaztea. Ze moduz, gustatu zaizue? Portxerto, kutsadurari begira, bukatzeko, begiratu hau da haiek sortutako urbeltzak nora botatzen ditugu. Gutxi barru, depura gailua jarriko ditugu eta depura gailuekin ez dugu kutsatuko. Honekin ura zurgatzen da, eta bestea. Eta kapitulu honetan, hasten dira zer esaten. Zer esaten dute? Hurrengo kapituluan azalduko dugu. Hemen, gauza txarrak egiten direla, orduan agian polizia beharko da, eta bestetik, hemen, pertsona baten bat hil dela. Orduan, zer? Hilerri bat jarri beharko dugu. Baina hori, hurrengo kapituluan, beste bat arte!